Kaixo, ni Ane Peluaga naiz, eta Igarti buruz taldeko partaide bat naiz. Eta gaur, talde hortako partaideak aurkeztuko dizkizuet. Lehenengo, Maren Larrazabal dago. Ondoren, Udane Mendez daukagu. Jarraian Naia Vicente. Ondoren, June Santa Maria. Eta azkenik, baino ez garrantzi gutxienarekin, June Irureta daukagu. Bueno, eta guk irabaziko bagenu, gustatuko litzeguke kontzertu batera jutea euskal talde baten adibidez Entor Sarmiento. Eta sobratzen den diruarekin, gustatuko litzeguke sagardotegi batera jutea. Afari bat edo bazkari bat eukitzea. Igarti buruz taldeko partaide bat nahi. Lehenengo, Maren Larrazabal eta azkenik, baino ez gure garrantzitsu gutxi. Garrantzitsu gutxi gorekin. Lehenengo, Maren Larrazabal Blanco daukagu. Ondoren, Udane Mendez daukagu. Masola, bai. Bale, masola. Jasi da? Bai. Bueno. Kaixo, gu Igarti buruz taldea gea, eta partaideak gea June Irureta, Udane Mendez, Maren Larra, Ane Peluaga, Naia Vicente eta Larrazabal.